Google Maps erabili aldugu automatikoki argazki batzuk kokatzeko mapetan. Ikusiko dugu nola egin, oso erreza da, eta ariketa, nahiko erabilgarria izan alda gelan. Imaginatu, irteera bat egiten dugula, ikasleek egin aldituzte leku batzuen argazkiak, eta gero mapan kokatu, laburpen edo irteera horren laburpen bat egiteko, edo lan bat egiteko, edo horrelakorik. Edo suposatu, adibidez, parke botanikoan, egiten dituzte argazkiak, zuhaitz batzuen argazkiak, eta gero kokatzen dituzte mapan. Gero, irteera bat egiteko eta pasatzeko ikuste, zuhaitz guztiak, eta erabiltasun pilo bat izan aldu, eta hori, bakoitza gero ikusi behar nola erabili. Hasi baino lehen, kontutan hartu behar dugu gauza bat. Telefonoa erabiliko dute, eta telefonoan aktibaturik gaituta egon behar da kokapena, ubikazion. Bai Android ezarpenetan, eta bai kameraren ezarpenetan. Orduan, jarriko dugu kokapena aktibaturik bietan. Hasi baino lehen. Hasteko joango gara Google Drivera, eta hor egingo dugu berri bat, eta aukeratuko dugu Google My Maps. Beste gauza bat kontutan hartzeko. Argazkiak egon behar dira gure Google Fotos zerbitzuan, Google argazkietan. Eta hortik hartuko ditugu. Normalean egingo dugu album bat, Google Fotos barruan, eta hor bertan, edo hortik bertatik hartuko ditugu. Lehenengo gauza izango da, jartzea izena, mapari, eta jarriko diot, adibidez, etxerako, gaur atera ditut argazki batzuk etxerako bidean, eta horiek dira kokatuko ditudanak hemen. Hemen jarri aldiot azalpen bat baitare, baina, utziko dugu orain horrela. Badaukagu ja izena jarrita, egingo duguna izango da, importar. Eta hori, Google Drivetik edo igo, baina album batean baldin baditugu Google Fotos edo Google argazkien barruan, album batean baldin baditugu argazki guztiak, hori hartuko dugu. Nik album honetan ditut, etxerako bidea, sakatuko dut eta aukeratuko ditut argazki guztiak. Joango naiz aukeratzen, eta behin aukeratuta, selekzionar. Automatikoki kopiatuko dira argazki guztiak mapan. Ditut hor argazki guztiak kokaturik, guztiak ez dira gertu, pare bat egin dituelako Android ezarpenetan kokapena aktibatu gabe. Orduan, gogoratu beti bietan egon behar dela gaituta. Ezarpen orokorretan, telefonarenak eta kameraren ezarpenetan. Baditugu kokaturik, joan aldugu ikusten ia ondo dauden kokaturik, hau adibidez egin dut, San Vicenteko parkean, eta, justu, hortik egin dut, gutxi gora bera, primeran dago kokaturik. Mugitu behar baldin badugu, bakarrik sakatu behar dugu gainean, eta mugitu, Klik eta mugitu. Ikusi duzuenez baitare, klik egiterakoan, agertzen da argazkia, nik egindako argazkia, baina beste argazki batzuk gehitu al dizkiot. Hemen sakatzen badut, añadir una imagen un bideo, gehituko diot. Eta hemen editatuko diot, dut argazkia azalpenen bat egiteko baitare. Hor, eta ez edo zera saltzeko, leku horri buruz. Gordeko dugu, eta beste aukera bat daukagu oraindik, muestre indikaciones para llegar aquí, nola llegatu leku horretara. Hemen badaukagu kokapena, koordenadak edo, eta orduan, informazio gehiago gehitu diogu. Bideoa, argazkiak, eta nora ailegatu leku horretara. Eginda dago ja, suposatu eginda daukagula mapa ja, osoa, eta orduan egingo duguna orain izango da, kokatu mapa guk nahi dugun agertzea, nahi dugun moduan agertzea, eta horrela baldin bada adibidez, hemen ikusten dira leku guztiak, argazki guztiak, egingo duguna izango da, 3 puntuetan sakatu,
eta establecer vista predeterminada. Horrela agertuko da nire sitean zertatzen dudanean, edo linka pasatzen badiot persona bati horrela ikusiko du. Bueno, ikusiko dugu orduan nola egin, hemen badago partekatzeko aukera, compartir, eta orduan badaukagu bi aukera. Habilitar la función de compartir, noski, eta publikoa. Normalean publikoa edo nork ikusteko. Kopiatuko dugu esteka eta itxiko dugu. Eta joango gara adibidez site batetara, hemen bagaude site batean, eta jakingo duzue, jadanik, insertar, eta insertatuko dut elbidea, eta egiten badut insertar, hor badaukat ja, mapa, prez, edo zein personak ikusteko eta konsultatzeko. Bueno, ikusten duzuenez oso ariketa erreza, eta bada oso aproposa lan batzuk egiteko ikasleekin. Bai guk egiteko mapa bat haiei informazioa emateko, bai haiek egiteko mapa lan baten barruan.